gauza politxera eta hori, baina azken 25 urtetan ez gara gelditu, ez? Eta zuertan dizeko, baina atxeen hartzeko ondo dator bat geldialdiz, ez? Geldialdiz ez, maieri, gure kasuen. Begizetan amaitu bako azken kantuan. Ustez momentu izan da, jokartin bai, gero gazte gauz, ilusioa dugu, musika asko ikisigu, eta beste bidai batzuk egon modere suposatzeo. Maiketa bizi, bilurrik barik. Gatibu la hizo para un ex miembro que había fallecido, ¿no? Yo veo ahí tanto amor, tanto cariño y tanta humanidad que me conmueve. Maleta sartu konekez, momentu txarrak. Zer maleta nero konekez, eta momentu horrekatu ikolitxik ez. Oroitzapen politxek eta oroitzapen graziosoak eta garrigarrizek eta oroitzapen samurrek bizitzen dagozenak gain beste urtetan da askotnak enazina gogoratzen hor sartuko honek. Ur kapitaina, hemen batu de gauz gitarra zarrekin, ronbotiak eta oroimenak, hiru trago zugaitik. Además un honor muy grande, ¿no? Que nos dejen meternos en esa cosa tan íntima que han vivido y vivirla con ellos, ¿no? Egin gauzak imperfecto baina egin, hobeto da egin, imperfecto ez egin baino. Hori da, guretzat bizitza erretia, bizitzia. Maiketa bizi, bizitza gerre, azken momentura arte. Joan arte. Eskertu gentien babesa eta gure abestizikaz bat zen aldia, Bai. Increíble, Como dice la propia canción, ¿no? Nos van a quedar un montón de momentos vividos y de Gatibu no es que nos queden las canciones, es que Gatibu son esas canciones y esas canciones van a seguir siendo, con lo cual de alguna manera están ahí y van a seguir estando. Beti zikana ongit horrezek gura bere bidean, eta oin burtin gureztako espeziala da ez. Oin goan, gure agurka zengo, agur kapitaina gure azkenengo jire, eta zera kontzertu urrien dauzela, apraposa, pentsatzen dut dela gura bere bidean esko partidutik momentu hori ez.